Ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, arkotangentearen integrala azalduko dugu. Arkotangentearen deribatua f' zati bat gehi f berbi da. Orduan, integratzeko f' zati bat gehi f berbi daukagunean, arkotangente f izango da bere integrala. Hiru urratsa hauek egin behar ditugu hori aurkitzeko. Lehenengoa da bat hau lortzea. Gero f berbi lortzea eta amaitzeko f' funtzio honen deribatua behar dugu. Adibide hau egingo dugu. Lehenengo urratsa egitea da hemen bat lortzea. Horretarako zati bederatzi egin behar dugu. Zati bederatzi egiten badugu, konpentsatzeko hemen behan bider bederatzi egin behar dugu. Bederatzi hau ez zaigunez interesatzen, bai, atera aldugu. Kontuz behan dago, naiz eta zatitu, izendatzailean zatitu dugunez, zatiketa bat izango da. Eta lehenengo urratsa eginda, bat lortu dugu. Orain, bigarren urratsa da f berbi kokatzea. Hemen daukagu, lau iza berbi zati bederatzi. Hori, zerbait berbi izateko, izango da, zenbakia berbi edo errokarratu lau, ezta? Hau da, bi iza, eta hemen errokarratu bederatzi, 3. Zehatzea ez bada, adibidez bost, jarri erro bost eta listo. Orduan, ja daukagu. Lehenengo urratsa, bat lortuta, eta funtzioa f berbi. Falta zaiguna da deribatua lortzea. Ez ahaztu, parkatu, hemen ahaztu zait, ez ahaztu konpentsazioa. Bai? Orduan, orain daukagu hemen hau, eta orain hemen, honen deribatua egon behar da. Bi iza zatiru edo bi eren bider izaren deribatua, iza deribatua da bat, orduan bi eren da. Guk bi eren behar dugu f' goian egoteko. Zenbakia direnez, bi eren kokatu aldut. Baina gero konpentsatu behar dut. Bi eren hori, orduan hemen alderantziz kokatuko dugu. 3 zati 2. Orain ja daukagu dena eginda. Hemen bat gehi f berbi eta hemen f'. Orduan arkotangente izango da. Ez ahaztu hau. Hemen 3 eta bederatzi simplifika dezakegu eta geratzen da 6 bat, 3 bider bi, arkotangente f, bi iza zati 3. Ez da beharrezkoa, pero nahi baduzue kokatu aldugu parentesia. Eta ez ahaztu, beti bezala, gehika. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.